Kaixo, egunon, Tinko Euskara Elkartetik, gaur, ekainako 30, bi zozketa egitekoa gara, zuek betetako balorazio inkesten arabera bi zozketa ditugu. Lehenik eta behin ikastetxeei zuzendutako zozketa, parte hartzaileak izan zareten ikastetxeei zuzendutako inkesta zan, balorazio inkesta Euskara Zinema Aretoetara programarena, hortengoa, 2019 ikasturtekoa, eta ordenagailu hau da zozkatuko duguna. Printzipioz, 182 lagunek hartu duzue parte inkesta honetan, eta prozedura oso erraza izango da. 10 bolatxo hauek sartuko ditugu zaku honetan 3 alditan. Lehenik eta behin, eunekoak izango dira aterako dituguna, zozkatuko ditugunak, edo aterako duen bolatxoa, 0 eta 1 bolatxoa sartuko ditugu, tartekan atatzen dena emango digu eunekoa. Bigarren ateraldian izango dena da 10-ekoak aterako ditugunak, 0-tik 8-ra, 182 bai dira bertan hartutakoa, eta amaituko dugu 0-tik 10-erako zenbakiekin, batekoak izango liratekenak. Orduan, emango dugu, zerrenda hemen daukagu, 4 herriko zerrenda, 182 horiekin, eta ikusiko dugu nork irabazi duen, horrengo zozketa. 0 eta 1-ak sartuko ditugu eunekoak bakarrik ondudan hartzeko. Eta ikusiko dugu eunekoa zein dan. 0, hau da, 0-tik 89ra izango lirateke irabazlea, den ordena. Eta hau esan bezala, hemen daukagu ordena jarrita, ordena horretan sortatzen den irabazlea izango lirateke. Eta orain sartuko ditugunak dira, denak 0 atera denez, 89 bitarte izan daiteke irabazlea, beraz 0-tik pelota guzia, bola txo guzia sartuko ditugu. Astuko dugu pixka bat. Astuko dugu. Kasu honetan, 7. Oda, 70 ikusiko dugu guen. Ez, berriz sartuko dugu bolatxoa. Denak sartuko ditugu. Eta batekoa, izango liteke, 72 izango da beraz irabazlea, eta kasu honetan ordenagailuaren zozketa, 72 irabazlea izango litzateke. 72 Donostiako Horixe ikastolako Estibaliz izango litzateke irabazlea kasu honetan. Hemen dugu zerrenda, zorionak Estibaliz, eta laster bidaliko dugu ordenagailua zuenera, harremanetan jarriko gara, eta egingo dugu ordenagailu honen eskualdatzea. Horrela, lehenengo zozketa amaituta, bigarrenarekin hasiko gara, eta oraintxe egingo dugu. Kaixo berriro ere, hemen Inigo eta Izaskun Arandia, Jaiona grabatzen, Tinko Euskal Elkartetik, ekainako 30 da gaur, eta oraingoan bigarren zozketari ekingo diogu. Etxean Tinko ekimena COVID dela eta zinema aretoetara programa bertan bera geratu zen, eta Etxean Tinko ekimena atera egin duen, etxetik online ikusteko aukerarekin, bertan parte hartu zenutenei inkesta bat, balorazio inkesta bat betetzeko eskatu genizuen, eta horren truke zozketa hau dugu eskaintzan, berez Herrigora elkarteko saski bat dugu zozketa gai, eta ekingo diogu zozketa berari. Prozedura, 187 dira parte hartutako pertsonak edo lagunak inkesta honetan, eta prozedura izango da, sartuko ditugu lehenengo 2 bolatxo, 0 eta 1 eunekoa erabakitzeko. Jarraituko dugu 9 edo 8 bolatxoekin, baldin eta lehenengo bola zein dan ateratzen dena, eta amaituko dugu 10-eko guztiekin, bateko guztiekin markatu. Orduan, 3 aldiz aterako pelotatxa, eta horrek emango dugu azken emaitza.
Beraz, ordena hemen jarrita dugu, orden horrekin bat egiten duen zozketako emaitzak, irabaziko du Herrigora elkarteko saski hau. Sartuko dugu ditugu beraz, 0 eta bata, eta hemen aterako dugu, kasu honetan, bata, 100 eta hainbat izango dana. Beraz, 187 direnez, ez dugu sartuko behatzia. 180 ez dago eta. Behatzia kanpoan utziko dugu. Eta gaineko pelotak sartuko ditugu bertan. Hamarrekoa beraz izango litzateke. 160 eta guen bai denak sartu ditazkegu, pelota guztiak. Eunda irurogeita amazazpi da Herrigora saskiaren irabazlea. Eta kasu honetan, irabazlea izango litzateke Irungo Belaskoeneako Amira izeneko laguna, eta berarentzat izango da Herrigora elkarteko saskiaren irabazlea. Zorionak Amira, eta berehala jarriko harremanetan zurekin, saskia zuei emateko. Mila esker, eta honela baitzen dugu, aurtengo 2019-2020ko zozketak, bai Tinko Euskal Elkartena, bai Euskara Zinema Aretoetara programarenak, eta baita ere Etxean Tinko programarenak. Ongi izan.